Josu Tellabide izango dugu gaur hizlari, eta Josu etnologoa da, Arantzadi eta Eusko Ikaskuntza elkarteko kide da. Seguro interesgarria izango dela, biharko bisita ere bai interesgarria izango da, eta besterik gabe zurea da hitza, Josu. Bai, eskerrik asko. Arratsaldeon deneri, barkazazue, baina eguna daramatzat ez darriko minakin. Sagardo mundutaz asko hitz egiten da, sagardoa txotxat azten dela, baina sagardua nunbait egiten da, nunbait egiten zan. Gaur egunen, pixkat esateko, gaur egunen, ez dakit, 10 milioi litro edo egiten dira Gipuzkoan. Bueno, gaina, eske, 3.000 litro edo ez dakit egiten dira. Baina, Gipuzkoan egiten ziren 30.000 litro, 30 milioi litro zean, 1920an, oin dela egun urte bakarrik. Orduan, idea intzazue, hori egiteko dolareak zeudela pilaka, zeudela denean dolare guztiak sartuta zeudela. Hemen ez da gelditu, Hondarra bilan ez da gelditu, zea askorik, esango genuke, aztarna askorik, eta Irunen ez da ere, baina baziran asko, eta gaya oso aberatsa zen Sagarraldetik Hondarra bila, batez ere Jaizubia, berez herriak, hemen basarriak pobrea dira, txikiak dira denak, 7 hektarea, 4 hektarea txikiak dira, Arkoila, Simisarga, baina Jaizubian handia dira, eta izugarrizko basarri edarrak zian. Aparte, herriberetan ezan sagarra egiten. Oen ikusten dira batzue, baina oso gutxi. Idea bat egiteko, esango izuet, esaten zutela, ni Donostiarran ez, Antigutarra, Ibaetakoa, eta beti mundu hortan bizitu zanaiz, eta gure txian sagardua ekartze zuten, Garlian, basarritarrak, eta ditezan sagardo pila, ditezan. Ni umean itzanean, zarrak ziratenak ere sautu zute hemen, sagardo egiten, edo askoik ez. Ni dituten notiziak behintzat, askoz lehenago galdua da. Eta badago esaera bat, esaten dutena, lehengo zarrak aposto egite zutela, Igeldoko elizatikan, Usurbilko elizara, sagar arboletatik jetxigabe, joate ziala. Bakio esagerazio bada, baina zerbait egi bada, zerbait egia bada. Hori dena galdu zen. Bueno, pixkat, esplikatuko dugu, tolareak mendeetan zehar evoluzionatu indute. Evoluzionatu dute, eta oain dela aurreneko tolareak aurrena egite zian, mundua bezin zarra da. Olioa prensatzeko, ardua prensatzeko, eta ia Sirian agertu zian, oain dela 5.000 urte. Oandik hemen trikuarriak eta dolmenak egiten eizienean, bazekiten zerbait, presako sistemak. Eta presako sistema horiek, gia gaur arte etorri dira, teknika berdinakin. Gaur egunen dena joan da hankaz gora. Oain neumatikoa dira, presilluanak ez dakit zer gauzak, baina oain da dena joan da. Oain dela gutxi arte, ia sistema berdinak ibitze zian. Milaka urtetan zehar. Bueno, eta hemen Euskal Herrian, esaten da, erromatarrak izan zirela, karri zutenak nekazaritza, ez baizikan sagardua egiteko, hemen beste gauzarik ezan egiten Euskal Herrian, nahi badezute hasi, dena, Bizkaian, Gipuzkoan, Naparroko iparraldean, Arabako iparraldean, eta Zuberoraino, Lapurdina denean. Eta etzagon tarterikan egiten etzanik. Dena batzan. Hau da, txoko bat bakarrik. Egiten zana, beste guztietan egiten zanako, baina hemen herri guztietan egiten zan. Aintzinatik, esan nahi dut, egiten zala hemen, Irun honen auzoa zan, auzo bat zan bakarrik, eta Urruñan, Errizarra da, Urruñan egite zan, Oiartzunen,
baina aspalditik egiten dira. Erromatarrak izan ziren nekazari erakutsi ziotenak, nola atea zukua sagarrari, nola atea zukua sagarrari, eta hortarako dokumentatua dago, berez, hogein dela 1000 urte, 9. mendean, Astigarribiako San Andresen eta Altzola Zabalgo Salvatore esatera, beste leku batzutan lehenago, baina San Midean delako goian ere bai, baina ez gaitin izartuko. Baizikan, hemen Gipuzkoan eta San Andres Astigarribia dago mutrikun, bai, eta Altzola Zabal dago Altzo herrian. Eta hor nola monjeak, fraile monjeak orduan nekazari erakutsi zioten etekin ateratzen lurrairi. Etzekiten sagardo gabe bizitzen eta orduan sagardoa egiteko etekin ateratzen. Hortik, obandik etzegoen hartorik eta zer, hartoa etorri zanean, komeriak izan zian, zergatik hartoa jendia gozea zun, eta hartoa asaldu zanean sagartiak kentzen joan zian. Baina lehenago etzegon ezer, baizik, zera, gari pixka bat eta sagarra, beste ikitzegon. Esaten da, arduar eta txakolina, dena ez da. Ez zan Gipuzkoako eta ez Lapurdiko eta ez Bizkaiako produzioa, izan sagardua. Euskal Herriat, garai hartako dolareen edo sistema, prensatzeko sisteman arrastorik ez da gelditu. Ez da basarrik ikan ere, berez basarriak sortzen dira 15. mendean gaur esautze ditugun basarriak. Eta 15. mendeko basarri horiek, sistema dituzte, sistema bat dute, eta bakarra, hemen batez ere Gipuzkoan egin dana, baina baita ere zabaldu zen, bai Bizkaira, bai Lapurdira, eta bai Nafarroko iparraldera, baina sistema bat zan, basarri osoa hartzezuna. Oain ikusiko zute hori. Eta hoi, abedun dolareak deitze ditugu. Abedun dolareak dira, esate ditugunak 15. mendeko dolare horiek. Eta abendidearen lehen erdiko dolarea, basarriaren volumena ia osoa hartzen zuen, makina erraldoi bazen. Makina erraldoi bazen, goiti bera basarri hartzezuna. Beraz, eia deitze zute, bian. Eian, zegoen, zango genuke, pisu handi bat, ia 2 toneladakoa, abe handi bat gainetik zijoala, eta goiko lastategian zegoen presa. Beste, zea handi batekin, alde batetik bestera, etxea alde batetik bestera, eamatezun biga handi bat, frontal handi bat. Frontal handi hori, orduan basarretara sukaldia eta bian zuten, dena bizitze zian. Eta orduan etxia, dolareak ustezun tartetan bizitzan dolarea. Arrastorik hemen Gipuzkoan badiroan ikusiko dituzue, baina hemen, hau diputazioak egintzun, igartu behiti deitzen da eta horrek zute, frontal handi hori, eta aurreneko solairuan, astategia edo mandilua, edo esango zuten lekoan, hortikan, frontal handi hori, pisuak, bian dagan pisuak, ekartzen du, bera, eta hor presatzen joaten da patxa. Hau ikusteko dago, ez pasut esautzen, norbetek esautzen du hemen, igartu behitin, onda? Bueno, igartu behitin, izan zen diputazioak indako lan bat, izugarrizko urteetan egintzana, gu ibili ginen hori jitu bezala, erosten, bertako basarritarrairi, berta tresna zarrak, eta bertakoak ziranak, dolaria osatzeko. Bai, osorik autentikoa egintzan, ardikakak eta dena jarri zian hor. Boi, da, hemen, zagardua presatzen hemen, urrian urtero, joaten dira, urrian urtero, egiten da zagardua. Mundu guztia konbiatua dago, aste beteko epean, prensatzen joaten dira, eta jaten da zute, mustioa edo zizarra edaten dezute, joate bazeate. Bero, dago zento interpretazion, edo ditzen diten oilako bat, bestean egina.
Baina idea bat egiteko gaurko gauza modernuak eta zentro de interpretazion, esaten denik, basarria kostazan €1.000.000, dirua da, bere garaian diputazioak erosizun, 16 milioi pestan. Eta horrek, entzuten, gero entzuten zentro de interpretazion €3.000.000, osea, idea bat egiteko. Niretzako interesarik ez du, zeratik, hau da, basarri bat autentikoa egintzana, eta gutxinian jendeak ikusteko, eta bertan ni beti esan izan dut, jarri behaztutela dena, basarritarra jantzita eta dena, beste leku batzutan dian bezala. Bueno, hau da, mendietan galduta dagon prensa bat, haure dolare osoa da, eta ikusiko zute barrendik, hau Behizaman dago, Gipuzkoako erdialdean. Beruaran deitzen da. Behin zute, frontala guztia galdu dira, baina hor ez zehatze zen, goiti bera horri biltze zen. Oandik, hortek ez dute, lastua eta dena hor dago belarra eta jasota. Hau berriz Arandoño Mailabikoa da, hau Arrizko etxe bada, etxe zarraile gehienak zian zurezkoak, dena zurezkoak. Hau Arandoño da, Arandoño hau dago Mailabian dago. Pixkatide bat egiteko nola mantentzen duten olako poste handiak. Bi poste haiek, handauden bi zutabe haiek erdian zaramaten zea frontala. Hau da beko aldea, sujetatzen dara. Hor gainean dago tolarian zolua, edo lakua edo nahi zutena. Tolare zola. Olako hemorroien gainean, ez dakizen bat honelako kamioia jarri diteke. Etxe horiek dena 5 urte dituzte. Pixka gehiago gutxa. Hau de, Goierrikoa da, Salete, han dago, igartu biti nahiko hurbil, eta hau, basarri bat bizi-biziri dago naha dagoendik, eta hemen, baita ere, izugarrizko tolaria dakate sartuta baren, hemen referentzi gutxi dode, baina tolariaren etzek aldea. Hau da beste bat, aberatsa, baita ere, ugarte, asteazukoa, eta honek 3 abealdi ditu. 3 abealdi. Horzun frontal 14 metrokoa. 14 metroko aritza bat behar da euki, nolakoa dan. Hau dago basarri bat, zean, asteazuko ugaldean, zizurkila bilabona aldea goazela, eta leku oso aberatsak, eta orduan basarriari oso aberatsa zen. Hau da, hondik hartuak eta denak aurdazkate. Ez ditu argazkiak ez ditu urte gutxi, dituzte 20 bat urte batzueko 15, olakoak dira. Hau da, goiko urkatsua, teilatua eusteko, goiko gainaga eutzeko tolariaren indar guztia, makina guztia eusteko, armadura osoa etxeana. Baina ikusten da, etxea osoa dala makina hori. Tolare sagardotegia, oingo gauza modernoak ez dut, tolare sagardotegia bat hau zan esango genuke. Torlojudun dolareak. Torlojudun edo zurezko ardatza dituzten dolarea dira. Zurezko ardatzak ziren 25 zentimetro diametroa eta 5 zentimetro pasoa. Idea bat egiten zute. Bere tuerkakin eta dena, eta hau da, tolarien bigarren generazioa. Baina hau sortzen da 1600ean. Estado frantsesan, beti ere, Estado espainola aurreatu goea onda, eta aurreneko tolariako lakoak sortu zidan Lapurdin. Preseski gainera, Senperen eta Saharan eta sortu zidan, aurrenekoak. Eta gero, honea pasaziran. Baina ez ziren pasatu Gipuzkoa eta Bizkaia osora. Baizikan, Gipuzkoa erdialdeaino bakarrik. Beste aldean Bizkaian eta Gipuzkoako zealdean, azpeitian da dena, jarraitu zuten egiten frontalakin, lehenko frontalakin. Honek ja etxe ordeko bat hartzen du. Etxean, behiten, laster ikusiko zute bat, ondarrabikoa, geditzen den bakarra, eta etxe orde bada, etxean sortzen, onduan etxean egiten den
txabola bat edo enazkine bat horre egiten da tolaria. Hola dago baita Lapurdin, batzuk oso polita daude Lapurdin, hemen ikusiko zute, eta baita ere Baztanen. Diferentzi bat dakote lakua edo zolua, Baztanen eta Lapurdin da dituzte arriskuak, argorriakin batzuek eta beste batzuek, nahizuna, ikusi bat baita ere, Sukaldeko azulejoekin, azulejo txuriak bazian garai batean, haiekin eginda. Eta, dirala asko, modu asko. Eta, baina, hauek, ja, 16 mendean sortutakoak dira. 1600-etik aurrera. Esan dugu bezala, Lapurdin aurrenekoak. Garai hartako dolare bakarrak ediz zaigu Hondarrabian. Ez da gutxi, beste leku batzutan, Donostian, ez dut uste dagonik. Urrunetan dago beste bat, baina Baztanen, Baxenaparroan, Lapurdin desente daude. Oso polita gaina. Hau da, Gamiozarrea, Ariskun. Honeare, joateri bazute ikustea. Hau dena berreskuratu intzuten. Etxe eder bada Ariskungo, Ariskuntze zautzen zute, nun dagoen. Bida, hemen dezute. Nola dian ardatzak, 25 zentimetro, eta pasoa 5 zentimetrokoa. 5 tekoak. Eta erdilan daude tuerkak. Eta presatzen da, baina beida ze zolu politak. Hori ez da usteltzen. Argorriakin eginda, Baztaneko harriakin eginda. Hau berritu zuten, da gaina festa bat egiten dute urtero, alkateak subasta bat egiten du, etortzen dira dantzariak eta Baztango zea egiten dute, sagarrakin, eta itxura bat egiten dute. Gaur egunen oladia, kofradia horiek, kapakin eta ibiltzen dira, hango gauza da, ez da handik atera, eta oso, baina ikusgarria da urtean behin egiten dute hauek, Gamiozarrekoak. Hortilopiz, haure ikusteri dezute, hau saran dago, Hondarrabitikan ordu erdi bateako txian, joan da. Eta dago, Santa Inazeko portua, okizuten, nun dagoen trena, nun hilozen dan, zeara, larrunara, justo Santa Inazeko portuaren pian sartzen zera, eken lehen trenatxoa zegoen, sarara. Eta trenbide horren onduan dago, basarri hau. Fermitapia deitzen da nausila, eta honek egin zuen, kobratzen du, eta kizen bat euro, kobratzen du. Oso ikusgarria da, kobratzen du, baina, honetaka basarria montatu da, dena, olioak eta dena, bizirik dauka. Ez daka basarritara traje jantzia, baina hemen kamarero batzuek eta hola jastezian, ez dakitu hain. Baina, hau asko zego beto litzake. Honek, holako tolaria dauka. Zolua, arrizkoa, eta, eintzun, ezaukan berritu eintzun, baina entzun galduazun honek. Baina gelditzen zizaion goiko frontala, eta baina tuerkak eta hoi dena berria jarri ditut, ardatzak ere, bai. Eta inditu egur hori da Elondo edo ez dakit egurra Gineako egurrakin, baina behitzak berreskuratu du eta hor jarri du bi antrumuguak daude. Ez du zagardoik egiten, baina jendeain esposizio bezala dauka. Hortilopiz. Hau biziri dago. Eta dago Don Esteben Amestia taberna bada, hor ezkerreta sartu eta dago Don Estebeko zagardotegia, zana. Darama 100 urte utxa. Eta ez du transformazioik ezagutu. Ez da berritu eta ezer, eta hor dago abandonatua. Denak badakite, Donostiko arkitekto batena da, eta denak badakite dolarea zala, herri guztia zauten dolarea. Eskurrak, hemen Naparroan zuten, hemen etxe guztiak, Naparroan herri guztiak. Bordetan egitezan zagardua, bordetan egitezan zagardua, hartzaiak eta behar zuten, ardua ez zuten edaten, bakarrik edaten zuten ardua jende aberatsak. Aberatsak kalian zutenak, baina basarritarrak ez, etxian aitatxiak edo hartuko zuen ardua. Baina igandetan bakarrik, baina bestela ez, bestela atatzen zagardua edo pitarra. Pitarra, hemengo gizon batek, deitzen dela Zeberio, gero itxeko dugu betaz. Berak esatezian, soroan lan egiteko eta dena, pitarra hartze zutela.
Eta garratzak tasunak entzeko garra botatzen zioten da olua. Bueno, gaur egun nola iten da kalimotxo eta loko gauzak. Ez dakiz zer mezklakoa. Orduan ere bai. Orduan ere egiten zuten. Bueno, hau da Donestebeko sagardotegia, bida. Goiko sagarra botatzeko lekua, presa, dena hor trastozarraz betia dago, goiko aldia. Honek kupelak eta, honek kupel bat mantentzen du. Ondoko tabernari bate dauka berak hartuta. Hau da, ontsaria, hau da, etxea beratxa bat, narbarten dagona, lehengo bide zean onduan. Hone daka, mueble baba jarrita, dolareakin. Dolare, beti esaten dugu, torrojo dun, edo gurrezkoz ardatza dun dolarea. Azpiko barrika horiek dia apaintzeko bakarrik, baina dolariaren tornillo guztiak hor daude. Bere terrenea ustaritzeko basarri bada, eta hoi izan zen, bera, ze presa dan. Hiru hartatzekoa, Gipuzkoan ebazian hirukoak eta laukoak, baziren laukoak ere, adunan bat. Baina hau oso benite zuten, hau zan makinan jabea gaur egunen esaten dugun bezala. Hau zan mundutegina, mundutegi izan zen, errevoluzioan izugarrizko kalteak eta krimenak intzitunak Lapurdin. Revoluzioak egin zitun, nola dia, espropiazio guztiekin jabetu eta bera gelditze zen. Bueno, hemen gero, hoi dia, tuerkak. Bueno, Barbarenea Ituren, haure beste etxea beratza badago, Iturenen sarreran, tolari oso polita da, behi da zein du, tolariak zoluakin. Ez da kazakarrez betia, Hola da, aprobetxatu, galdu ditu, zubilak eta dena galdu ditu, baina zolua aprobetxatu du, aprobetxatu du. Azkorobieta urnietako da. Hiru ardatzekoa erdikoa falta da. Esango dizuet beristazun bat. Ardatzak gereziaz egina dira. Batzutan izan ditezke, arteare bai izan behar dute oso baina ardatzak eta tuerkak gerezia artista batzuzian egiten zituztenak. Eta hau dago nagusi etxe bada, hau dago Urnieta eta Andoain artean. Eta hemen nagusiak zaukat maistarra ondoan, eta zituen 6 o 7 basarri bereak oso. Nausia bizi izan, Belaunzaran zan nausia, bizi izan maistarrak kobratzen zion diruakin. Zan empresario agrikola bat edo orduko jauntxo bat. Hauek zuten tolaria, eta maister guztiak honea ekartzen zuten sagarra jotzera. Eta beha erdinak ingediz ezan, gero saltzeko. Han ikusten duzute, hor dago urka sartzeko lekua. Presatzen zan hemen, goiko tornilloakin presatzen zan, eta hor beraka kaizte zan. Orduan hori patxan reglajea da, goien urka sartu, bultzatzen du labian, eta hori bera gesten denean ja, bukatu doa egitea. Etxeberria Noeta. Hau da beste asmakizun bat modernoan, lehengo zarretatik lotua, baina oso bitxia da. Hormigoizko zea batekin, biga batekin, hau ditu 80 urte tolari honek. Eta ezautzen dugu nork egintzun. Gurdi baten kurpeia aprobetxatu, kable batekin, hartzairuzko kableakin, eta goren presatzen zutela. Da, sistema bat. Hor sartzen da, zea bat, palanka bat, eta beraka presatzen da. Indarra behar da, Indarra asko behar da. Hor, 2 eta 3 gizon, zintzilik jartzen ziren zintzilik, eta bera ekartzen zuten. Hau, esautzen zute. Hau, ondarra bilan gelditzen den bakarra da. Akartegikoa. Hori da basarria, eta hor dago tolarea. Eskobi aldera, horti sartzen da tolarera. Erazkinan dago. Hori da tolare zolua, dago sondatua dago, baina hori da tolare zolua ikusten da, azpian ditu, azpizumilak,
eta hau bera, hau da egin krokisa bat. Sartzezera, hemendik, ikusi dezuten atetik, hor eskubiko artetik sartzezera, eta hortik tolarera sartzezera. Tolareak hartzen du leku guztia. Azpizu mila deitzen diabekuak, hor dago zolua, eta hor goien, goiko lehiotik, hemen berriz ere, esplikatzeko, han goiko lehio hartatik, ikusten da, etxean eraskinan onduan goien dola hon, sarrera bat, handikan botatzen zen sagarra, hor gora, hor gainera. Eta hor gainetikan botatzen zen horrea. Sagarra txikitu eskus izte zuten, pisoiakin, eta gero hor presatzen zen. Han kanala, lehen esan dugu, urkaren sartzeko kanala, ikusten da? 10 zentimetro zabal, hor sartzen zen egurra. Gero, tornilloakin bera presatzeko. Eta tornilloak eusteko, zeak, soporteak edo, hangoien ditu. Eskubita hangoien ikusten dira. Hau da tolare zolua. Eta ditu, bi bernia edo bi zutabeak eusteko erdian kanala. Hau da, mantentzen da bezala. Bian olak dira, zoluko olak. Eta bain gatoz, denak esautu dituzuenak, ardatza burnizkoa dutenak. Hori gehienak esautu dituzu, oso gaztia dienak, baina hemen gauden guztiak esautu ditugu. Martxan esautu ditugu. Esaten du, mendiaren dolarea nabarmen aldatu ziren, egurrizko torrojua aska erdian sostengaturik, dagoen ardaz metalikoak ordezkatu zuen. Pixkanaka aldaera berria sartu ziren, porlanesko aska, lakua desmuntatzen ziren, dolare txikiagoak egite ziren, lehengo asko, olakoak, erdiko, esan dugun zurezko ardaza zituten dolareak, asko eraberritu zian eta jentzitu zen burnizkoak, jentzitu zen. Burnizko ardatza jarri eta lehengo tolare zoluak aprobetxatu. Orduan esautzen ditugu, baina gehiago hola aldatu dianak. Bueno, hemen, hau beste gauza bada. Ja, burnizko ardatza dutenak. Hau da, burnizko ardatza duen tolare bada, baina aska dauka, aska edo lakua dauka eginda, zeakin, hau berakoa da. Bueno, bera esan behar da, beran gaur egunen badirala 12-14 basarri, segitzen dut eratxia sagardu egiten gaur egunen ere. Eta Hondarribian ez dago bate. Eta Irunen, apenas ez dut uste, ongo danik. Donostian bai, Donostian badaude txian egiten dutenak, oandik. Oandikan txea tradizionalki hemen inguru hontan, oandik sagardotegi badago, ja, egiten dute, ja, industrialki eta ja oso modernizatu dago, eta taberna jarrita daka, beloki biriatukua. Hori zautuko zute, beloki lazideri, iotzezea pausotik gora, eta zeitun eskubita dago, teilatu eta ara igotzen, horrek, gelditzen den sagardo tradizional bakarretakoa da, beste guztia ja modernoa dira. Bueno, hemen inguruntan dena modernoa dira. Horrek, bueno, pixkat urtietan mantendu inda, eta hauek beran, ez dute saltzen, ez dute tabernarik eta zer, baina segitzen dute egiten etxerako sagardua. Baina sagardua egiten dute presa, burrizko tornilua, egur zurezko palanka batekin mugitzen dute goiko volante hori, horrekin indar asko behar da, erdikoa urkatsua da, eta horti bera, ja, sare batean sartzen da, patxa, ez da, patxa asko, ez da guztia harrapatzeko, baina hor presatzen da, sare horren barren, holako sarea duten hemen Justiz tabernan, basarriaren ataian dago, apaingarri bezala. Holako sare bat, Justizekoa zana. Justizen hori dela 50 urte utzi dute egitea, sagardoa. Bueno, hau da, bidaurre antzolakoa, etxea beratxa bat, gotikoa zana bihurtu zen, hiru beranaldiak egin ditu. Hemen segitzen dute egiten, gaur egunen, ja, txoko batian egiten dute. Baina, handikan ere, hor daude. Argazki hori ditu 10 bat urte. Matxaka badakate. Matxaka hori edo sagarra txikitzekoa, egurrezkoa da, eta olako bat ere badago hemen. Bueno, saldez berea.
honek ere bai, honek ikusi zazue, tolarian undaukan, seinalatu Eskubiko erazkinan, lehioaren azpilan. Hori, eza, pixkate, hau da tolaria. Hemetxe dago, lakua sartua. Erazkinan. Zaldez, bere hau dago Lizuniagako bidian. Uste baiez. Hau da tolaria, askak, arrizkoak. Beste bitxikeri bat, askak, arrizkoak, gehienak, bidazoatik ara daude. Bai Baztane, bai Lapurdin, bai lehitu zuten Narbartetik lehen esan deguna. Bat aurrenekoa izango genuke, eskerreta daguna, itxurenekoa, itxuren dago bestaldera. Denak dira arrizkoak. Hori da, patxaren zulua. Bueno, sagardua horre ateatzen da. Hau holaxe dago, sagardo zulua, hor kalderakin hartu ite zuten sagardua. Goiko lakotik ateatzen zen, esan dugu. Hemen presatu eta zulotxotik horre atea. Eta kanpoan, sagardua eginda. Garliak, ibitzen zituzten, transporterako. Garli hauek berdinak, asteazun ikusi izan ditut. Orduan industria hau, behar beharrezko zen, ezin zen, hainbeste sagardo egiten zuten, lana zegoela, neurririk gabe, bai tolare edo bai kupelegile entzat. Hoi denaken joan dira, gaur dira temperatura kontrolatuakin arzaido inoxidablea, azken urte horietan, dena, eta gure ondoren datosten gaztiak, hau dena, erromanuan garaira jongo geha. Bueno, indiano baita, hau da, etxe hau zen berako erretoria, bere garaian. Esteban ez dakizer, nezkotzen apellidua. Eta sagardo egile purrukatua. Oso zea. Hau da bere tolarea. Hiltzen, honek nola ditun, zoluak azule joakin eginda, txukun. Gaur egunen, eta prensa txikia gero ja aldatua du. Goien daka, sagarduaren matxaka. Benetan museoa dira. Hau idarte, hau Donostia, hau nera auzua da. Nere txetikan kilometro batera dago. Eta hemen segitzeute urtero sagardu egiten sistema tradizionalean. Esaten dut, ogandikan ere, hau kontxara begira dago, basarri hau. Eta hemen segitzute, eta matxaka zarra ibitzen dute, eta, bueno, ni aurran itzala, bizi ditzan, etxe batian, basarri etxe, esatezen, kale basarri bat, deitzezena, ez dakit entzun esan dezuten zarrak, kale basarria zen, guk etxian genuen behia, txerriak, denetatik genuen, eta, bueno, nire atxonak eta aitak eta lan aite zuten fabrikan, baina hor, eta urtero, ez dakiz zenbat upela. Eta etortzen zen, etxe hontako nausila, tolaria hontan sagarroa egin, oain dala 60 urte, eta etortzen zen, sagarra ekartzea garlian. Ekartzen zen, aparakatzen zuen bide onduan, eta gero kalderakin ematen zuten gurasoak eta ematen zuten sagardua gure barriketara. Barrikak edo upelak eta gerituen, 3-4 upela bat gerituen, berez gerituen desente. Gaur egun, argazki hone ditu 5 urte, urtze dago. Hau da, 2015koa argazkia. Ez da nik egina, nire lagunak egina. Katxola Donostia, haure bai, munto entzun izan dezute. Munto zen, basarri bat, oso sagardotekin famatua, taberna, merenderoa eta dena, baina galdu zen, eta hortik hau montatu genuen, guk neonek, proiektu bat egin genuen, plano batzuk egin, eta hola montatu genuen basarria, kutsak bota biharzun basarri bat eraberritu, aldatu zuten lekuz hau dago Miramongo aurrian, eta hor egin zuten, tolare bat. Eta, bueno, hor, sagardua urtero egiten da baitere, baina toldo bat jartzen da, ez hola zarretan ez joateko bera. Baina, bueno, hemen ere, baita ere, urrian egiten da sagardua.
Eta nahi bazute ikusi eta festa egiten da, eta bueno, pixkat, hau da, beko azpizumilak ardatza usteko gurnilak ibili behar dira, eta hor tina, hoizan tina, beita muntokoa dira originalak. Hor jartzen du, sidra de botellada, 7 pesetas litro. Garestia, orduako. Nik ezagutu dut, 10 zentimo baso erdila sagardoa. Bueno, Maritxenea bera, haure bai oso etxe, bueno, oso etxe politatia berakoak. Baina ez dira, Hondarrabiko partezarreko bezik zarrak, Denak, konbentzioko gerran, zu eman da dia. Eta geroztika eraberrituak. Baina, eraberritua txukun, Donostiko zuteakin, beha Donostiko partezarrak izan zuten, eta Donostiko partezarra da ematen du, ez dakit, polita esaten dute dara, baina, ez da konparatu Hondarrabikoakin, ez? Bueno, hau da Maritxeneako tolaria, hemen ez egitzeute urtero egiten, beran, ikusi, nolako aska duten, lakua ditziote berak, nolako isurlekua sagardu ateatzeko. Obra de arte batzu dira. Eta hemen urtero segitzen dute, eskuz egiten sagardua. Ez dute, hor matxaka hortan jotzen dute, daukate, goien sartuta daukate zea batean, baina segitzen dute egiten. Beobide, hemen ikusiko zute, Beobide Larraulko hau da, dolare gotikoa du basarri bat. Ikusgarria du barren, ditu 6 bernia izugarriak. Beobide, apellidua hemen didatora, entzune izango dezute, hor di Mandilloko sarrerak, eta hor erdian ditu frontala guziak. Hemen, bazeudela bi basarri, hemen ez dakit diapositia, kartelan jarri genuen bat, bazan Altsako txiki. Altsako txiki zegon, gornutzen edo montainan, zegon basarri bat, eta nola ditzen dau, Nicasio Zeberio, erromeroenekoak, ezagutu zuen, esan zian, berakin hitzein eta gizona, bueno, asunto zuentzako hitzaldi hau prestatzen, hor naiz berakin, eta esan zian, berak ezautu zula hortolarian, denik argazki bat egin nun, gelditzen den estruktura bakarra. Estruktura hori galdu zen, etxea bota zuten, ni 85ean inion argazkia, baina etxe hori bota eta oain ja bila bat dago, bila bat, sagaztiak eta ditu gaina, baina bila bat dago, jazta lehengo tolaria. Eta horrek esate zian, horrea joate zeala, daudela perkesenea eta beste batzukola, eta lehengo zarrak, eta interesantia da, zeratik, amezketatik etortze zian, amezketatik ataundik, Zeberio tarraiek, erromeronekoak, etorriak dira, ataundik, ziurazki trasumantzian. Aralarko ardilak jaizkibelera ekarri, eta hemen gelditu bizitzea. Hemen eskondu eta familiak hemen gelditu. Eta handik badago, amezketan gizon bat izena egunin esgoatzen, baina horidikan ere bizidala, eta onera ardiekin etortzen eta perkesenera, eta joatezala ardiekin. Izenen ez goatzen, barkatuko baina batea dezakegu, ez dago problemik. Baina interesantia da, nolako martxa izan zuten da. Esaten, beste basarri bat, astu naiz, Zaldunbordarek bai, Ignacio Odriozola esautuko zenuten, Zaldunbordako nauzia. Arek ere bai, nik arek eian edo, bere ikulu eia hartan, esautu nion beste armaduro bat osoa, basarri honen, eta leheno ikusi ditugunon, antzekoa. Azkenian normalizatua zian. Gaina normalizatuak, esan nahi neurriez antzekoa zian. Nola egiten zian guruari gabe eta zer gabe. Egiten zian etzan da, gero palankakin iotze zituzten, eta joste zituzten, baina hiltzeri gabe, ziriekin. Hau dira, etxe orde batean, eraskina batean daukaten tolaria. Kamioi baten motorra aprobetxatuaz,
sagardua egiteko. Sagardua txikitzeko eta gero prensatzeko. Esango dezute, gizon hau, da, ez da biziko dan, hone baditu argazki honeko gehi bat urte, Pablo Sorozabal musikoaren iloba. Zen, Larroukoa. Sorozabal. Martxeneko borda, gauza menditarretara goaz. Martxeneko borda dago Suron, Aranon, hemen dikan, ikusi behar zuna gaina, Arano goizuta, Ondarra Beia eta Irunda Oiartzun, hizkuntzaz eta izaeraz antzekoak ziren. Orain oso aldatuak daude, Aranotarrak, jende gazte gutxi gelditzen da, eta Hernaniko kutsu hartzen dute, Goizu eta mantentzen dute, Oiartzuarrak Donostira zehatzen dute, Ondarra Bitarrak, ez baitare, Irunen uste zerbait oandik Olaberrian eta bertako zarrak zerbait egiten dutela bertako hizkuntza. Olaberrian da, Meakan da, egiten dutela baina. Bestela, gaur egun mundu moderna batean bizitzen gara, eta hizketako moduak ere asko aldatzen dira, baina ez dakit inorke jaso duen ere, hemengo euskera mota. Bueno, hemen hauek ere, olako etxe, olako tolaria zuten. Eta dute, hor dakate, matxakan orduan. Motorrak entxikitzen. Baina, presatu, pneumatik, modernizatzen nahi da. Zilindro, pneumatiko batzuk. Eta horrekin presatzen dute. Ez dute indarrekin behar, presa goien usten dute, hendirik, eta hor presatzen dute. Horik etxita. Hau, hiriburuta, bihurran, hau, Lesakan dago, Lesakan, San Antoneko gainera. Urak honea etortzen dira San Antonetik, Domikotik, hau hango jendago. Eta hemen, daukate, oandikanean izango dute, hau da 2006an indako argazki bat, tolare bat, zer misterio daka tolare honek, hain mueraztea txoko eta sagardu egite zutela, badaka bere misterioa. Errepiderik ez zaukan, basarri honek, mendiko borda bazan, eta manduan bizkarrean hio zuten, burriak eta dena, mando bizkarrean. Bueno, presa pneumatikoak eta ja, ontaz ez dugu ez eritzengo, zergatikan, sistema modernoak dira. Hemen bukatzen dugu. Presa pneumatiko bat, hau da, nahi betuzu hau, Astigarragako Garziategikokoa da, eta ez dakit, hor sartzen da, Sagarra Barrenen, eta biltzen da, haizeak entzen dute, eta dena jazta, ateatzen da guztia. Hor bukatzen da. Hemen Mirenek eta konbiatuta gero, esan dugu, etorriko lez pixkat ikustea, beste lekutan ibilita, zer lehen hori bili, jan hemen ningenun tresna zarren erakusketa bat, ez dakik guatuko zaten diputazioakin, zaharkinak deitzezana, arrantzako gauzak, eta basarritako gauzak, eta ibili ginean, bi persona ibili genitun oso, laguntzailea zama Gregorio Berrotaran, hartzukoa, eta bestia zan Iñasio Drozola, zala zekoa. Badagola, zea batzuk, arrasto batzuk tolarianak hemen, bada, hartzun galdua da, nola da izen dugu, Patxi Zeberio. Nikasio Zeberio eta Jose Zeberio, dia erromeronekoak. Basarri horiek oso, txikila dira, ditu 6-6 hektarea, 8-6, karo, baina zindia konparatu Zaldun Borda eta Oila Gailurreta eta hori dira oso hondiak, eta hartxu eta hori dira oso hondiak dira, eta justizta oso hondiak. Eta horiek gehiago manten zuten zagardua, baina adibidez idea bat egiteko, esango dizuet, gaur egunen oandik mantentzen direla, emango dizuet zerrenda bat, ikusteko, baina mantentzen direla, tolaria ardatza duna hartxun mantentzen da,
antzun, bere txikitzeko makinakin, eta solua mantentzen da, eta eraskina batean daukate. Eta gero mantentzen da baita ere gailurreta. Gailurretan ere bai mantentzen da oso basarria beratza da, gailurreta da, basarri bat, harrituta ondik segitzen dute 28 behi dauzkate. Esne behiak, baratzak, denetatik, algo etxeko andriak lana handia egiten dute, eta handaukate tolare bat ere, eta, bueno, hango nikase ustez zala, atxona, eta atxazan alardetako zalditegiak burua. Olazabal apellidoz. Eta itezuten sagardua hori, oain dala 40 bat urte, ja, bukatu zen sagardu egitea. Karo, bukatu zen sagardu egitea, eta basarria, tolaria bertan berak gelditu zen. Gaur egunen jotezea tolaria, eta, hombre, 3 zoloko tolaria da, eskailetan gora iazu zuten sagarra, botatzen zuten matxaka batera, egurrezko matxaka bat, korreakin ibiltzen zana, eta gero sagardu egiten zuten zoluan, hormigoizko zolua, eta gero eiatik ateatzen zuten, oza, 3 pixoko zolua. Baina joatezeara, argazkiak izindiekin ere zetik, armiar mazarrea tapatzen zute dana. Dana tapatzen dute. Baina, bueno, hor dago, bintzat ikustekoa da, eta zerbait salbatzeko baldin badare, posible da. Gero, beste referentzi batzuk, ez nahi zego, baina badira, historian, hauek zeberiotarrak erromeren nuka ez zuten ezagutu sagardo egiten, joatezian gora, hartxura egitea. Zimizargako sagardo guztiak etxeak egite zituzten txominenean. Txominenea dago postiguruen gainean. Baina etxe berria da, baina dela 60 urte, zuten, nire auzo guztia horrela joatezian sagardo egitera. Oso garrizko, hartzen zuten bere sagaztietako sagarrak, eta emate zitutenera, eta gero garlian, ekartzen zituten etxetara. Baina hori, bukatu intzan. Gero, badago beste referentzi bat, ez naiz bertan egon, baina posible da egotia, Behinbordan, baita ere, ustet, Behinbordakoa, González diala endaneakoak, posible da, zerbait eukitzia, baina beste arrastorik ez da gelditzen. Kaiku egin ere bai, baina ez da gelditzen gauza gehiagirikan. Pena bada, baina ez dakit zergatik. Beste gauz batera dedikatu zian edola. Gero hemen, Hondarrabilan, sagar motak lantzeko, asko bakizu edintzala, Zubietako zinkan, egintzan, horko sagarrak uste eta emate zitula honek, nola ditzen da? Bengoetxeak, olako gizonak. Eta gero, bueno, sagarran, baita, 100 piko mota ezberdina, hemen abadian zituzen. Baita ere, oso zabala da. Sagardoa egitezan, txoko guztitan. Nik ezautu ditut, tolari tradizionalako ardatzakin, Donibane Loitzunen 3. Urruñan, beste 2 o 3 ezautu ditut. Baina nik aseguratzen izuet, astigarra garezala ezer, Hondarrabila onduan, Etzan ezer, asko ze garrantzitsu guazan, Hondarrabila eta Irun. Hernani ere bai, Hernani askoz gehiago. Donostian zer esanik ez. Donostian sagardu egitezen bazter guzitan. Bazter guzitan egitezen. Etzegon, basarri bakan batzuk zian egiten ez zutenak. Baina urteko lan bat zan sagardu egitea. Pizkat harrigarria da, hemen zergatikan arrastoa, zehatzean, nik ez dakit, baina investigatu beharko litzake, behitatu beharko litzake, berez. Severo Agirre Miramonek, egintzun lan bat osuna, 1880 piko, zan Tolosarra uste zara, izugarrizko lana egintzun, indan nik usten detala sagardo gileen evangelioa. Hori bai dela, guztiz, garai hartako ez da diziko, lako gauzarik 1880an. Vicente Lafitek lagunduta gero, Donostikoa zan, eta egin zuten. Eta berak esaten du, 1920an, 30 milioi litro egite ziala, Gipuzkoan bakarrik.
urte batian gutxigo gehiago. 30 milioi litro. Eta gaur egunen, bueno, ez dakit, egiten dan Euskal Herri guzian, iparraldean 100.000 litro egiten da, periodikoan oindala gutxi ikusi dut. Eta Euskal Herri guztian, iparrekoa eta egokoan kontatuta, uste 12.000 litro. Gipuzkoan bakarrik 30 milioi litro egitezian. Baina gero, Frankoren golpe de estadua izan zanean, joan zan gutxi zen, Frankoren golpeakin etzan sagardoik egin, 36an etzan sagarra bildu, 37an sagarra izan zan pila bat, dena usteldu intzan, eta 1957an, gehiena jaioa geha, 1957an, ez dakitit, esan Gipuzkoan 1.000.000 eta 200.000 litro. Ondo esan dakoa onartu eta gaizki esan dakoa barkatu. Venga, eskerrik asko.